Ondo zauzie? Bai. Bueno, ba, ordu bizek arte, egon gara hemen. Tendentzia, suizida, ondo eza emozionala, jokabide suizida, bueno, pilo bat, berba, egin batean, barruak mohitu alda bezanak, baina era berean, bueno, gure lan eskuartzetik lan ere muizugarria morretan prebentzio lan potente bat egiteko. Uste duzuen baino importante hauak zarie ere muenetan. Klabea zarie. Eta ez guk esaten dugulako, baizik eta, bueno, aditu maila gorenetan aipatzen delako, horrela adierazten delako, bi egun hauetan ikusteko aukera eta antzemateko aukera izango duzuen moduan. Bale? Hor daukazue bizikasi.euskadi.eus helbidea, bertan, saio hauetatik ateratako materiala, PPT-ak, eta grabazioa, gaur eta bihar grabatu egingo dugu saioak, hoiek danak izango dituzu eskuragarri bizikasi.euskadi.eus orrialde horretan. Bertan, pestainatxo bat egongo da, jokabide suizidei dagokiona, suposatzen dut ja batzuek ezagutzen duzuela. Orrialde hori publikoa da. Unibertsala da. Ez dago bakarrik hezkuntza eremuari zuzenduta. Hezkuntzan ari garen guztioi zuzenduta dago. Da nortzuk ari gara hezkuntzan? Denok. Pertsona garen heinean. Hezkuntza formalean ari gara batzuk, bai hezkuntza informalean ere ari gara. Ni irakasle naiz, baina aita ere. Eta hezkuntza ez formalean ere. Hiru hezkuntza hoietatik, hiru eremu hoietatik, nik uste dut lortuko dugula edo lortu aldugula, bai gai honen inguruan, zein edukazione hezkuntzari lotutako alderdi guztien inguruan, sare potenteagoak, erantzun holistikoagoak, sakonagoak eman ahal izatea. Gizarte osora zabalduta dagoen tresna da hor eskuragarri jarriko dena. Bale? Orduan, hartu nahi badituzue zuen apunteak nola ez, baina jakintza zue, material guztia eskuragarri izango duzuela. Zertarako hain zuzen ere, ba, alik eta jente gehiago gana, ba, heldu alizateko. Askotan gure erronka nagusia, nagusienetarikoa, izaten da, zelan heldu irakasle ororen gana. Ez da, reza, bitu zelako montajea egin behar izan dugun, ba, hemen gaur 900 pertsona batu alizateko, baina, klaro, ezke hogeta zak, hogeta mar miletik gora irakasle gara, aritzen garenok. Ekoizpen hauek, bideoiek, bera protokoloa eta PPT hoiek benetan zinez uste dut, izugarrizko aukera direla, era antolatu batean, zuen ikastetxetan autoformazioari ekiteko. Hemen behar dugu, elkarren artean ezagutu. Ezagutu, honen inguruan, elkar ezagutu zer esaten diguten, ezagutza partekatu bat izateko. Eta inteligentzia partekatu bat izateko horren inguruan. Nik uste klabea izango dela, ze horrela bakarrik lortu izango dugu impacto positibo izatea, non, ikasleengan. Erdigunean izen behar ditugun, ba, pertsona hoiengan. Bale, hori da, guraria, behintzate, edo hortzimugan jarri beharrekoa. Hezkuntza eremuan jokabide suizidaren prebentzioa, eskuartzea eta posbentzioa egiteko estrategia. Hezkuntza eremuan. Gure joko eremuan. Ondo zedarrituta izatea importante izango da eta gu saiatuko gara. Gaur eta bihar
eremu horri dagokion horretan non jardun, zelan jardun. Multifaktoriala da, jokabide suizida, horrek esan nahi du aldagai pilo bat daudela, aldagai hoietariko batzuk gure hotzaran dauz, hezkuntza eremuan. Beste aldagai pilo bat dago Osakidetzaren hotzaran. Beste batzuk, norberarengan, ontosistemarengan, familian, gu gurera. Eta gurera, hortatik abiatuta, proiektatzera eta eskuartze integratu bati ekiteko bideak, aleginak eta komunikazio flujo potentenak burutzera. Hori da gure egiteko nagusia. Eta horrela prebenitzen egongo gara, ibiliko gara, arituko gara, maila goren gorenean. Aipatuko dute hemen, gitxi gora bera, nondik nora joango dan gaurko eguna. Lehenengo puntuan, jokabide suizia prebenitzeko, eskola osasunaren sustatzaile. Eskola osasuntzua, osasuna sustatuz, eskolan, prebentzioan ari gara. Izena eta izana, eta zer egiten dugun horren proiektzioa ikusi, norainoko almena duen. Jokabide suizien kontzeptualizazioa hezkuntzaren ikuspegitik Jon García Ormazak, horren inguruan, azalpen argiak, zehatzak, eskainiko dizkigu. Jokabide suizida duen pertsona batekin hitz egiteko gako nagusiak. Sartzen gara, buru belarri, zelan eskuartu ondoeza emozionalak jota dagoen pertsona batekik, zurrunbil hortatik, atrapamiento, iluntasun hortatik, atara alizateko. Lau, jokabide suizidaren alarma seinaleak ezagutu behar ditugu. Hori da azken finean guk egin aldugun aportaziorik ekarpenik potentena. Beitu. Begiratuz, zaindu. Jagon. Zelan zauz. Arduratutan aukazu. Mesua bidali, benetan inporta ardure jakule, euren ongizatea. Klabea da. Eta horretarako gu kriston begira daukagu. Finjuta dugu. Horren profesionale gara. Emonde egun ba, emonde itzagun aukera benetan, alik eta zabalena, alik eta potentena, indartzuena izan dadin. Agero, galderak egiteko tarte bat irekiko dugu. Hemen esandakoaren inguruan, hemen gauzatutako diskurtzuaren inguruan, galderak eta kezkak baleude, horretarako aukera emango dugu. Bauaz ba. Suizidan prebentzioa hezkuntza eremuan osasuna sustatzen duen eskola. Karlik esaten du prebenitzeko, hezkuntza eremuan suizida prebenitzeko bidea hori dela. Osasuna sustatzen duen eskola bat eraiki. Eraikitzen jarraitu. Zergatik eraikitzen jarraitu? Amaierarik ez duen lan bat delako. Hortzimugera jarrite, ari begira jarrite, bidea egiten joango gara, urratzak egiten joango gara. Helduko gara noizbait, hortzimuga hortara, ez. Bide horretan urratsak egin ditugu, bai. Zenbat? Ikastetxe bakoitzaren arabera, testu inguruaren arabera, almenen arabera, eta batez be, animo, konbentzimentu eta kemenaren arabera. Honen inguruan, hau ez da gaur egungo moda, osasun sustatzaile ikastetxeak pila bat urte daramatzagu honetan. Ez bakarrik orain aipatuko ditudan alderdietan, baizik eta bueno, tabakoen inguruan, drogen inguruan, elikadura sanoen inguruan eta barrekoetan, hor pila bat esperientzia daude. Emoten nau, zentzazio bat batzutan ikastetxeten beti azten garela, zero, jo,
Ke ba. Pilo bat, bihar egindako honen inguruan. Piloa. Zer gertatzen jaku, batzutan, jo, ez dugula sinisten egindako horretan. Ez dugu behar bada idatzita utzi. Ez diogu brillo atera. Nonbait geratu da estatiko. Bueno, hor badago, ez? Norberaren, ez? Egindako horren inguruan sinestea, ez? Bueno, Omek, Osasun Munduko Erakundeak, dinosku, ba, eskolak, trebetasun sozioemozionalak eskuratzeko bitarteko nabarmenak direla. Guk hori badakigu, izan ere urteak daramatzagu honetan. Urteak daramatzagu ja, eskuntza emozionalez hitz egiten, identifikazio, emozioa, emozioen regulazioa, bizitzari aurre egiteko estrategietan ari gara. Behar bada falta zaigu klik bat. Zeinek esango digun, aiba, hau eginda, hau egiten ari naiz. Osea, hau egiten jokabide suizida prebenitzen ari naiz. Babai. Babai. Idea klabe bat da hori. Sinistu dezagun horretan. Ezki hori da gure bidea, gure egitekoa. Erresilentzia aipatzen du eta horrek izango duen ba bizitzan zehar ba bueno osasungarri bizio paru eta osasuna izateko ba urratsak jarriko direla horrez. Ez da maila goreneko instituzio bakarra hori esaten diguna edo horren inguruan dabilena UNESCOk kategorikoagoa da bere idazkari nagusiaren agotan. Eta dino nada, gaur egun ezin dela justifikatu, justifika ezina dela, osasuna sustatzen ez duen eskola bat. Ezin da justifikatu gaur egun, osasuna sustatzen ez duen eskola bat. Zerrei beharko dugu eta bi egun hauen helburu hori izango da, ia denok ulertzen dugun, zer den, edo zer esan nahi den osasuna sustatzea. Edo osasun mentala sustatzea. A esatean denok a uler dezagun. Eta balizko pseudodebate hoiek egongo direnak saiesteko. A ulertzen da. B ulertzen da. Hau da, begirada bertsu bat behar dugu. Hizkuntza bertsu bat behar dugu eta hori izango da helburu nagusia, xede nagusia bihar arratzaldeko ordubietan ate hoietatik ba urtetzen duzuen erako. Bai, hori lortzen badugu gaitzerde. Onago, hurbilago, gerturago etorriz 2019an pandemia aurretik Euskadin suizia prebenitzeko estrategiak gauza bera esaten zigun hezkuntza eremuari dagokionean. Jokabide suizia prebentzioa marruan autoestimua, erresilentzia, gaitasuna, trebetasun sozialak, hau badakigu. Behar bada ez genekiena da honen dimentsioa. Hau badakigu. Eta honetan ari gara, honetan ari zarete. Eran tolatuan, bizikasikor izugarrizko bidea eta aukera eman du aterpe denean, eran tolatuan eskainitako pilo bat jarduera, sekuentzia logiko-psikologiko baten bitartez antolatuta daudenak. Bi hori baino harinau be, amaikatxu bier eginda dau ikastetxetan hezkuntza emozionalaren inguruan. Eta horren aldeko metodologietan. Brillo atara, urregorritu, urregorri direta. Beraz, osasun hezkuntza eremuan prozeso baten, bide baten ari gara, ez da gaur hasten estantzik ere, hamarkada batzu badaude horratzean. Dekoguz, herramienta edo gordeleku batzuk hori nolabait antolatuta aurkezteko eta erakusteko horretan ari garela. Hor ditu bizikidetza planak, eskidetza plana,
eskola inklusiboa garatzeko plana eta bera bizikasi ekimena. Sarritan, pentsatzen dugu ez daukagula ezer eginda eta beti eskatzen dugu materialak, materialak eta materialak. Hai, demasiado material. Atzo, Miguel Ángel Arconadak eskidetza jardunaldian ere gauza bera esaten zuen. Ez da material kontua, pilo bagau. Asuntua dela, material hoiek aukeratu, ondo kokatu behar ditugula gure egitasmoan. Ez da kantitate kontu bat, baizik eta erabakiak hartzea, nora joan nahi dugun horretan, eta hornik eta kontua horrez dago arazorik. Lehen pixka bat aurreratu du Luziak, osasuna ikastetxean nola ba, bizikidetzan ezten dugun bitartean. Gure helburua bada ingurune seguru bat abegikorra izatea, derrigorra bada eskolara joatea. Nolabaiteko derrigortasuna izango da. Izango dugu leku hori, hainbeste ordu emango duten leku hori seguru izan dadin. Abegitsua, abegikorra izan dadin. Hori egin egiten da. Giroa, atmosfera hori eraiki egiten da. Bizipenetan ezten dugu. Da bizipenetan ezteak behar du giro abeikor bat. Egunero, egunero, eraikitzen den giro hori, atmosfera hori. Hori zuek irakasleko zo ondo dakizue. Zo ondo dakizue, ze erreza, ze gustagarria, ze satisfazio maila izugarria ematen duen, behin giro hori eraikita eta mantenduta, ze plazerra den ikaste irakaste prozesuan murgiltzea. Behagin egin behar da. Eta guri da oki ugori egitea, eina hundi batean, irakasle funtzio nabarmen bat da hori. Hor dago beste idea bat, behin da berriro, behin da berriro, behin da berriro agertuko dena zortzi ordu hauetan. Pertenentzia sentimentu. Gide izatearen sentimentu hori garatuta izatea. Gide ez den pertsona batek izugarrizko arriskoa izango du, edozein momentutan bizitzak bai alabaiko gora beren aurrean jartzen badu. Pertenentzia sentimentuak gide kualitatibo esanguratsua izatea nire inguruan, nire taldean, eskolarekiko, familian, kuadrilan, lagun artean, zer emango dit horrek? Heldu lekuak. Konektoreak. Konektagarritasuna. Momenturen baten aize bolada fuerte bat baldin badator. Eusten lagunduko nautenak. Zeize boladak etorriko dira. Bai ala bai. Hori da gure egiteko nabarbenena. Talde koezioa, talde dinamikak, partaidetza eraginkorran oinarritutako dinamikak. Azken finean, eskola inklusiboa eraikitzen, eta lehen Luziak esan duen bezala, zaintzen duen eskola hori izaten, zaintzaren pedagogiatik abiatuta. Behin arrisku aldagaiak identifikatuta, kapaz izateko babes aldagaiak sortzen. Zuek ondo dakizuen ipaino beto. Zuen ikasle askorentzat. Ikastetxea momentu honetan, eskola momentu honetan, izaten ari dela, berarentzat babesleku. Izaten ari dela, lekua abegikorra. Ba, etxean, segurazki, behar bada, ba, giro eskasa, edo oso eskasa, izan alduelako. Edo bere baitan, bera mamurtzen, eta hausnarrean, rumiazio prozesu horretan, bera bere burua, atrapatuta ikusten duelako, eta eskolan babesa aurkitzen du. Hori da emozionantea da hori. Sinistu horretan ari zaretela. Eta gero bizikidetzarako ezi. Hiritar kritikoak aktiboak behar ditugu hemen, 50 urte barru, 100 urte barru Euskal Herri bat egongo da, mikauen. Jarraitu behar du egoten. Askea, kritikoa,
eraikitzen duena, eurrera begira doana, munduan leku importante bat, izan behar duena. Bueno, ba, horretan ari gara, ez da? Urratxoien bitartez, eraikuntza horretan. Klabe orduan izango da, nola dauden jakitia, ei, zelan zauzia. Inporta izat, zelan zauzien, zelan ematen ari den zuen arteko harremanak. Pertenentzia sentimentua, ondo zauz, arazoak daude, ze gertatzen da, kontuan euki, bizikidetzaren alderdi nagusi batzuk direla rolak, estatusa eta poterea. Hiru elementu horiek ere badaude bizikidetza dekin lotutako interakzio horietan. Gero pentsamentuak, sentimentuak, emozioak, komunikazio fluxuak, beha hiru horiek ere badaude. Rolak, etiketak, estatusa, nola kokatzen naizen taldean, eta poterea. Eta poterea ejekutatzeko eskemak. Horretarako beharko dugu erresilientziarekin lotutako, bueno, garapenariekin, benetan, ez? Bueno, ba, kapazio hortatik, ba, aurrera egiteko bitartekotza horretan murgilduz. Beraz, zergatik hau, zergatik ari gara ja urte betean historia honetan, hau ez da, okurrentzia bat, edo moda bat, edo horrelako, ez, hau da mandatu bat, hau da agindu bat. Gizarteak, dinamikoa denean, ba, bueno, ba, behar izan batzuk, detektatzen dira, behar izan batzuk denok ikusten duguz, eta horri erantzun bat eman behar dugu. Bakoitzak bere eremutik, bakoitzak bere sistematik. Eta sistema integratu hortatik abiatuta, ekologikoki interaktuatuta, ba, ondo bidean lortuko dugu behar izan horri, alik eta erantzun potentena ematen. Hori dela eta 2019an egin zen suizida prebenitzio estrategia, hiru neurri nabarben ziren gure eremuarekin lotuta zeudenak, 21. esaten zuena suizida identifikatzeko ekintzak ikastetxetan sartzea, horretan ari gara. 22. jarduna protokolizatzea egin dugu, urrian agertu zen, eta eskuragarri daukazue bizikasi.euskadi.eusen, protokolo horrek dinamikoa da eta behar bada aldaketatxoak izaten jarraituko du. Mesedez, jatorria beti da bizikasi.euskadi.eus. Hor eukiko duzue, azkeneko bertzinoa beti. Eta 3. arrisku taldekin diharduten irakasleen prestakuntza. Nerabeak, ez? Bueno, talde zaurgarri bat da, pil bat ordu pasatzen dabez, gurekin batera ikasleak ikastetxetan, bueno, ba, horretan kokatzen da prestakuntza hau, jarraipenak izango dituela, lehen aipatu bezala, ba, saio hau grabatu ostean, hortik ondorioztatutako ikastetxe bakoitzean antolatutako formazio saioen bitartez. 3. protokoloa edo protokolotzat dugun erraminta hori tresna orientatzaile bat da. Lagungarria izango zaizuena, honelako egoerak antzematean, bide jakin bati, hezkuntza neurriez osatutako bide doitu bati ekin alizateko. Tresna orientatzailea da, lagunduko duena, ba, ikastetxe bakoitzaren, ba, bueno, egiteko eran, norbanako planeak egiterakoan, eta bar, zergatik, kontekstuala delako. Jokabide suizida, zerbait bada da, kontekstuala. Testu inguru batean ematen dena. Eta testu inguru horren ezagutza nabarbenena gorena, zuek duzue. Protokolen hezkuntza printzipioak, komentatu dut, gitxi gora bera, hemen daukazue gero UPPTA eskura garri izango duzue, inklusinoa, ikasle guztien presentzia eta arrakasta hortik, horretan sinistu behar dugu, homogeneidadaren mitoa, mitoa baino ez da. Mito bat. Elkarrekin biziaren pertsona guztien berezitasuna eta balioa aitortzea, elementu klabea da arrakastara bidean ikasleak jartzeko. Bizikidetza positiboaren eraikuntza, herritar aktiboa eta kritikoa izateko.
ongizate personala, komentatu dugu, eta honen inguruan asko hitz egingo dugu. Eta esandakoa, leku segurua, abegikorra eta konektagarritasuna albidetzen duena. Larogi bider inguru entzungo duzu konektagarritasuna heldu leku konektoreak hitz. Bi egun hauetan osak, lasai, vale? Bueno, hau ez da gure asmakizuna, badaude hor OME, UNESCO, estrategia, zikidetzarekin lotutako lanak, eskidetza, eskola inklusiboa. Bueno, guazen Ameriketara, SPRC, fijatu erain zelako ingles maila izugarria dudan, eh? Suicide Prevention Research Center. Bestera batera esan da, hori haien gizko inglesa da. Bestera batera esan da, ba, suizidea prebenditzeko ikerketa zentru. Da, ba, referentzia bat, honen inguran. Eta dino, 9 estrategia, 9 dinamiken kombinaketatik ekin alzaiola oso ondo baino beto, suizidaren prebentzioari. Hoietatik 7 gure eremuan, hizkuntza eremuan garatzekoak dira edo gara daitezke. Pentsatu zelako garrantzia, zelako inzidentzia daukagun osasun publiko arazo bat den honen aurrean esku hartzeko. Bata da, arriskoan dauden pertsonen identifikazioa. Horren inguruan gero Jon Garziak pilo bat seinale alarma adieraziko ditu gu zur egonik hoiek identifikatzeko. Laguntza eskatzen ikastea, hau be askotan agertuko den gai bat da. Zematetan gure bizitza normalean esan du, jo, zelan ez duzten laguntza eskatu, mikro. Hemen nengoen, jo, da laguntza eskatu ez, zegaitik ezaban hori egin. Etxartu ikusik edagoelako. Haulezizegaz lotute dagoelako. Eunka urtetan laguntza eskatzearen kontu hau debilen, haulen kontua delako. Hori inventada bada. Hori konstrukto sozial bat da. Estatuskoak ondo argi mantentzeko. Zer egin behar dugu? Desikasi. Desikasi argi tegarbi. Laguntza eskatzea balentria bat da. Ze identifikatzen ari zara zer gertatzen ari zaizun. Eta regulatzeko era bat da laguntza eskatzea. Denok gure bizitzan bai ala bai laguntza beharko dugu behin baino gehiagotan. Hori irakatsi behar da. Horren aldeko apologia bat egin behar da. Laguntzeko prest gaude. Laguntzeko eskaintzaeko ikastetxe bat gara, gizatalde bat gara. Hori entzun behar dute gure ikasleek. Momentu ekiz batean, ikastetxe osoko gela guztietan diskurtzo bertzua bota, eta ikasle guztiek, atxeden ordura joan daitezen mesu batekin, sinkroniatik abiatutako mesu batekin. Ei, arduratuta gaude gutaz. Ei, importantea gara. Ei, gure alde daude. Izugarrizko garrantzia duen gestotik haratago jardun bat da. Krisi egoeratan erantzutea, eta hor protokoloak pilo bat jarraibide eta bide ematen ditu, bitarteko hilgarrien eskuragarritasuna mugatzea, limitatu bitarteko hilgarriak, bai hizkuntza ikastetxean, zein inguruan, aldugunean, hor hirugarren erazkinak pilo bat pista ere ematen dizkizuete, etxean, bizitzarako eta resilientziarako gaitasuna garatzea. Hauek indartuko gaitue. Referentziak, konektoreak, heldulekuak izateko.
Komunitatearekiko konexio eta laguntza. Estatu bat urrak dinu, eh? Honetan pilo bat urte daramaten gure aurretik, eh? Ikerkuntza honetan. Posbentzioa, posbentzio eraginkorra sustatzea. Gure protokoloa, gure estrategiak, honen ingunan kapitulo zehaz bat dauka. Posbentzioari ekitea, bihar ikusiko du, zehaztuko du gehiago, posbentzioari ekitea, prebentzioari ekitea da. Ondo egin behar den gauza bat. Super importantea. Eta gero ja beste bi eremu, gehiago daude, beste sistema batzuk ilotuta, tratamentu eraginkorretako sarbidea eta arreta seguruko transizioak eta loturak. Dana dau lotuta. Puzle baten parte gara, bai ala bai. Dana dago lotuta. Eta euren arteko kombinazioak zemat eta lotura gehien, zemat eta soka gehien bitartez lotzen ditugun alderdi hoiek, lortuko dugu sare indartsuago bat ehuntzea. Ikaslearen inguruan eskuragarritasun handiko babes sare bat ehuntzea. Horretan gure partaidetza egitekoa klabea izango da. Hemen daukazu egitura, zein den protokolarena, nik uste dut ja gehienok ezagutzen duzuela, irakurri duzuela, autoformaziorako izugarrizko tresna dela benetan uste dut, eta horretan animatzen zaituet. Orain zuekin, Jon García Ormaza. Eskerrik asko.